Ruben Sánchez Bakaikoa, lehenengo liburuarekin zatoz? Bai. Lehenengo laberria? Bai. Zertxu idatzita bai, baina zeure burutik eta fikzioa orain arte ez? Bai, hau da lehenengoa, bai. Hizkuntzaren inguruen basabiltzelako bueltaka urtetxu batzugia? Bai, euskara ikasi 21 urterekin eta gero dan etorri zen arrapaladan. Euskal filologia, bertso eskola, aekako irakasle, beti euskararen bueltan. Gazteiz inguruen, bertsolaritzaren inguruen eta ikusi zaitugulako, aekaren irakasle eta bebai. Eta esan dugu, lehenengo liburuarekin, Hondarrak txalapartak kaleratu du, Hondarrak lana, liburu mardula, gauza asko gertatzen dituena, nondik hasiko gara? Ze behar izan dau, honen atzien, Ruben, zergaitik liburu hau idazteko behar izan hori? Esaten dut, behar izana sortu zen, gure amatxi Usuekoa da, duela urte batzuk hasi zen memoria galtzen, eta orduan segura asko konturatu nintzenean bere memoriaren hondarrak joango zirela, berarekin hitz egiten, da hainbat kontu atera, bere gaztaroari buruzkoak eta bar. Esango nuke hori dela abia puntu bat, eta gero bestea, ni baneukan nire barruan nola bizi izan dugun gatazkarekin ere zerbait ateratzeko beharra. Eta esango nuke hor izan direla bi ernamuinak edo. Liburuaren egiturari dagokionez, kapitulu oso laburretan eratuta dau, protagonista, momentu baten protagonista, nagusiaria behintzet berak eramango digu, Xabier Tupa, etakidea da, etan sartuko da, eta berehala atxilotuko dute gainera, urte pare bat edo, eta gero kartzelan urte asko emango ditu, 2 hamarkadatik gora, kontakizun hori egingo du, eta bitartean kapitulu laburroietan txertatuta esan dugu Pilar amatxi, Usuekoa, eta Julia, Xabiren ama. Bai, nahi nuen, igual gauza asko egin nahi dituzu, gero batzuekin asmatuko duzu gehiago edo gutxiago, baina familietan belaunaldi batetik bestera izaten dan transmisioa eta transmisio eza, zenbat kontu ez dakizkigun, gure amatxi, aitatxi, ama, aita, hori buruz. Eta pixka bat bazan horren alegin bat ere, kasu honetan, espetxean dagoen pertsona batek egiten duena, ez? Akaso behar bat sentitzen duelako, familiari igual, ez dakit, zor hori gitatzeko, bera espetxean dagoenez, eta nolabait transmisio hori eteten dalako fisikoki nolabait, ariketa bat, eta gero azkenean gu ere hondar batzu gara, lehenagoko hondar batzuetatik gatozenak, eta konturatu gabe gure gauza asko, ez dira beste gabe gertatu, ez? Eta, pixka bat horrek. Fikziotik dauka, momentu baten, irakurle moduen, hanik pentsatu dudalako, ezer irakurri barik eta azten naiz nahi liburuetan biderik neure buruak zabaltzeko bide guztiak, eta momentu baten esaten dut, existitzen dira pertsonaiak eta erantzuna badakit batzuk bai, beste batzuk ez? Existitzen dira lehenengo belaunaldikoak, alegia, adibidez, hor agertzen den amatxiren izena, nire amatxiren izena da, ja badako belaunaldi bat ia fikziozkoa dana, ia, neurri batean. Haien hondarrak geratu bazaizkigu ere, beraiek, adibidez, amatxi bere etxetik beha bakarrik geratzen da. Eta orduan, kontatze dituzunean gauzak batean konturatzen zara, igual haien semea alabak, pertsona batzuen senideek izan aldutela horrekin ere, zer... Baina, eta gero ama ez, eta protagonista jakina ez. Nolabait, Usueko mundu hura, 1986an eta gertatzen diren gauzak, edo zein izen aukeratu nuen, edo amatxirena, eta amatxirena aukeratu nuen. Testuinguruan jarrita pertsonaia bakoitzak gogoeta egiteko aukera emango digu, gogoetarako aukera ematen du liburuak bebai. Kartzelaren inguruen, esan dugu, 27 urte egongo da kartzelan protagonista, gertatzen zaizkionak, egunerokuek, kartzela batetik bestera dabil, bera bizitatzen doazenak, kartzelan topatzen dituenak, idazten
duten jendea berari idazten diotenak eta bar. Hor mundu bat ikusiko dugu, amaren mundua gaztetakue, apurtxu bete usuen beba, baina gazteizen eta bai familiarekin, eta batez ere amumaren, amatxiren sasoi horretan, pertsonai asko, usuek sekulako protagonismoa izango du, herriak bebai, kasa izan egongo dira, hori ere benetakoa izan da, hor dauzen zenide guztiekin eta bar, pertsonai asko bakoitza bere testu inguruan kokatuta. Bai, akaso, batzuentzat irakurle bezala nik uste dut eskatzen duela alegin bat ere, oso korala da, ahots asko daude, eta pertsonaje asko, batzuek sartu irten laburrak ere egiten dituzte. Adibidez, espetxean batzuetan nahita ez, espetxe batetik bestera zabiltzanean, eta hitz egiten baduzu preso egondan pertsona batekin eta espetxe batetik bestera mugitu dutenak, agian bizitza kanpoan ere bai, egiten duzu lagun bat, eta denbora tarte batez oso lagun duzu, eta gero bat batean galtzen duzu kontaktua. Gero, segertatzea gaur egun igual sare sozialak eta badaude, eta batzuekin igual ez duzu hainbestez, ez egitzen diozu, kotillatzen diozu zerbait. Sasoi horretan ez, sasoi horretan ikusten duzu, ez duzu ikusten. Eta gero komunikatzeko erak dira gutunak, bestela, edo dei bat, edo olako zerbait. Zein izan da zailena? Iruditzen zaidalako Xabierren Tuparen kasuan egin duzula ariketa bat, okerrezpan hau, elkarrezketa batzuk ere izan dituzu, dokumentazio lana daube bai, aurrerakuen bizitza kontatzerakuen bebai. Zein izan da zailena, kartzelako kontuak, gauza txikienetan galduko dalako bere, ezinbestean, noski, 24 ordu, labormaren barruen edozek balioko dio. Ze izan da, zailena zerekin gozatu duzu gehien pertsonaiaren batekin? Ja, azken sentitu nahi Tuparekin. Azken, preso dago, baina momentu batean hor jolastu dut gehiago nire fantasiekin, nire mundutxoarekin. Eta gainerakoan ibili naiz pixka bat esklabo. Pixka bat esklabo ez nuelako nahi, umearekin ere nahiko libre, baina horre egin behar izan dudan ariketa gehiago kostatu zait. Eta da, gizonezko bat, ni bezala, sartzea neska baten larruan, edo neska txikia esan edot, eta gero bestea gazte bat, eta gainera ez da nire amatxi, izenez bada. Baina, ja izena jartzen diozuna, esan dugu, ze asmatzen diozun amatxiri. Eta hor pixka bat esklaboa egon nahi, saiatu naiz pixka morrontza hori kentzen, baina bai, gehiago kostatu zait. Egitura esan dugunetik, pare bat horri alde, eta kapitulu saldatzen da, eta pertsonaia saldatzen dugu, berehala. Horrela zen hasieratik laguntza eskatuta, badakidalako denporazko egon zarela idazten, berri idazten, lagunei eritzi eskatzen, azkenien kaleratu arte. Bai, hasieratik banekien zer egin nahi nuen, gertatzena ez nekiela nola. Eta orduan, hasieratik nahi nituen hori lehen aipatu ditudan bi horiek agertzia, batetik mundu zaharragoak, gerra zibilia, transizioa, baina familia batean, gero Usue bezalako herri batean, Usue bera ere esango nuke beste protagonista badala, ustudan, jendez ustudan herri bat, gure baduela 100 urte 1500 lagun bizi zirena herrian eta etxe pila bat, eta gaur egun neguan 100 ez dakit iritsiko diren. Eta orduan hori dana bai, baina nola uztartu, nola josi. Hasieran pentsatzen nuen 3 kontakizun, eta gero pentsatu dut ez, hobeto korapilatzen baditut pixka bat istorioak eta bar. Baina, Kontakizunak badu bebai, apurtxu bet kronikatik, bebai. Momenturen baten gertakari politikoak aipatuko direlako, momentu baten gogoeta egingo da. 80ko hasiera horretatik gainera, gaur eguneraino. Apurtxu bet sinistuta, suposatzen dut, idazle moduen bebai, bakoitzak eta sortzaile bakoitzak bere sasoiaren lekukotasun guztie bere obraren bitartez, zehozetan, zehozelan. Bai, lekukotza eta gero lekukotza horri zuk zure pertsonajen bidez eta afizioaren bidez ematen diozun ikutua. Gero ze gertatzen da, nik ekintza
gertakari batzuk benetakoak izatea nahiago nuen. Ze hainbeste gauza gertatu direnean, gertakari batzuk asmatua dira jakina, baina gero beste batzuk ekintza bat gertatu bada, agertzen da Miguel Angel Blancorena edo Aznarri jarri zioten bomba, ez? Zertarako asmatuko dut beste bati jarri diotela, ez? Eta gainera, dakidanean, olako gertakariek denoi, seguru asko, emango zigutela zer pentsatua o ze sentitua, ez? Kasu honetan, ze gertatzen da, gertakari horrek eragiten diola tupari, adibidez. Edo sasoi batean, usuen dabien neskatxari, ez? Fragak bisitatzen duenean usue. Baina eske bisitatu zuen. Nik inventatu dut neskatxiki bat bisita hori nola ikusten duen. Eta hortik abiatuta, esan duguna, pertsonaiek egiten duten euren pentsakizuna eta euren errelatuaren, euren irakurketa, irakurle moduen oso gertu sentiarazi zaitzakena be bai. Momentu batzutan ez da dana zuriz eta baltza, geure grisekin eta bar, azkenin iruditzen zaidalako, ez dakitza ausarta, behar izan be bai esan zu, baina protagonista eta kide bata, eta zeo zer egin duen. Eta kide bat, gainera. Bai, pertsonak hil dituen eta kide bat. Horre, aurreko batean aipatu nuen badago euskarazko itzulpen zoragarri bat, izena ez dut esango ondo, baina abizena bintzat Alexievich, eta da gerrak ez du emakume aurpegirik, eta gero egile hau da, hori oraindik euskaraz ez dago, baina Txernobileko ahotsak idatzi duen idazle bielorrusar bat. Bere liburuetan askotan agertzen da gizaki sovietikoa. Eta horrek ez du esan nahi, besterik gabe, izan da existitu den gizaki mota bat, pertsona mota bat. Horrek ez zaitu lerrokatzen ez alde ez kontra, agertzen dira gauza batzuk, esate duzuna, ze ederra eta ze miresgarria, eta beste batzutan esate duzu, ez txapuza, ez? Eta kasu honetan, egon da gure artean pertsona mota bat, eta izan da gatazka honetan parte hartu duen pertsona mota bat hainbat urtetan, eta gu denok bizi izan dugun gatazka azkenean, dana etakidea. Eta orduan, ni beharra nuen... Eta ezagutu duguna, momentu baten, elkarrizketara ematen esaten zu unibertsitatean gurekin ibili dana, lehengusua, ezagun bat, alboko herrikue, eta bar, eta bar. Euren gurasoak ezagute dituzu, euren amatxi eta aitatxe ezagutzen dituzu, eta noski maite dira, familia dira, egia da, eta ariketa bat, normaltasunez ikusi aldugun inguruan gertatzen zaiguna, baina gertatu da, eta agian gogoeta egiteko balioko du, ezta, honek danak. Bai, nire ustez, bai, gero kontua da, gatazkan daduela hainbat protagonista, kasu askotan biktimak direnak, biktimarioak direnak, edonolakoak, ez? Niri gustatuko litzaiake bakoitzak egitea bere historioa, edo beste idazle batek egitea, parte hartu izan... Egin dira, euskal literaturan ez orain, oso aspaldi nik uste dut, ia ez dagoela idazlerik 40 bat urtetik gora, inoiz edo behin jorratu ez duena gaia, gauza. Iban Zalduak... Eta belaunaldi ezberdinetan ere ezberdinien gainera. Bai, oso ezberdina da 70. hamarkadan bukaera, 80. hamarkada, 80, 2000, 2000 eta... Etaren sorrera horietan bagabiltz, Fakirren ahotsarekin esate baterako, eta 80. hamarkadara bago ez deklaratzeko horik ezekin esate baterako, hau sasoi horretan gitxi gara bera kokatuko genuke, geure adintarti edakon protagonista izango litzateke. Gero kasu honetan, adibidez, nik esango nuke, honen bereizgarritasunetako bat dala nundi datorren, ez? Nik adibidez, Gasteizen oso presente dut, ia nire inguruko euskaldun guztiak bagarelako euskara ikasitakoak helduzaroan, edo bestela, euskal eskola batetik, ikastola batetik pasadutakoak, baina gero nolabait, oraindik ere gure euskalduntasuna etengabe erakutsi behar, frogatu behar, ez dakiz ere. Ez da kasu honetan, etakide bat da, euskara ikasi duena bere kabuz, gero espetxean segitu duena euskara ikasten, gero pasatu dana beste batzuen euskara irakasle izatea, baina espetxean, bertxotan hasi dana han ere espetxean pizka bat, ez dakit, orduan badu ere hortik. Irakurriko dizut 14. Orrialdea apuntatuta eukiet. Berbetan hasten gara eta gustatu zaidalako, gustatu zaite liburua, gustatu zaite azala, gustatu zaite izena, izenburue, liburuena.
Bai, bueno, pues azala eta liburuaren maketazio osoa eta daukan hizkuntza zaindu eta mimatua, bueno, txalapartako lagunei zor diet, lan aparta egin dute. Eta titulua, bueno, hainbat ondarrak berak Euskara aspaldi galdutako lekuetan, baina berreskuratzen ari garena, oraindik geratzen dira Euskararen ondarrak, eta bat da ondar hitza bera. Gure amatxik esaten du las ondarras del café, adibidez. Eta pixka bat hortik bada, gero usue bera da, garai bateko usueren ondarrak dauzkan herri bat, memoria galtzen hasten garenean, geratzen zaizkigu ondar sueltoak, gero gure gatazka orain igual ondarretan dago, geratzen dira gatazkaren ondarrak, pixka bat nik uste dut hori zala. Etxea erortzen doa bere kasa eta azkenik bera bodata behar da osorik. Horrek daukan drama guztiarekin, Etxe bat bere kasazten da, erortzen, baina gero guztiz erori behar denean, momentu baten gertatuko dalako. Etxearen ondarrak geratzen dira lurrean barreiaturik. Horrek dakarren karga metaforiko guztiarekin, Ondar horiek erakusten dute ezer ez dela berdina izanen, etxe hori, bizitza hori ezin dela izan gehiago. Joan dela betiko, iragana ez baita darrera iki. Carl Saganek zioen, gogoetasko egiten dut upak, kartzelan zientziari buruz, fizikari buruz, Ana Galarga aurkeztu beharko diot. Carl Saganek zioen pertsona baten gogoan, 1 eta 10 terabait bitarteko informazioa gortua daitekela. 10 bilioi entziklopedia herrialde. Berari eskainita, ez da? Edo bere kosmosa da den guztia, edo izan dena, edo inoiz izanen dena. Bere aipu batekin ezten da liburua. Eta Xavier, noski, urte batzutan familiaren da bere existentziaren oroitzapen ondarrak idazten hasiko denerako. Egintzak gertatzen dira, adibidez etxe horretan gertatuko ziren guztiak eta Euskal Herrian ere, eta munduan izan diren etxeak eta izan diren pertsonak. Beraz, kosmosean hori gertatu da, gero geratzen da memorian, gero memoria galtzen doa, baina hori izan da kosmosean, da norbaiten egon beharko da. Hor daude hainbat teoria, baina ezer ez da suntsitzen, eta ezer ez da hutsetik sortzen, eta orduan hor nonbaiten egongo dira. Izan ere, itatxi amatxi gurasoak etxe bat hiltzean, hori besterik ezin liteke egin. Oroimenaren bidez burmuinan kodetu dugun zerbait forma, kolore, usain, hots, zaporez, gorde, gogora ekartzen dizkiguten istorioak idaztea. Esaldia gustatu bazaizu, liburua gustatuko zaizu, eta orduan hurbildu. Irudipena daukadalako liburu bet kaleratzien, Ruben da lehenengo liburue, idazleentzat zaila bada bai, liburu barriak kalien jartzie idazle barrientzat zer esanik ez, ezta? Baina gonbidatuko ditugu irakurliek apurtxu bet hurbiltzera, liburuaz gozatzera, eta gauza barriak deskubritu eta idazle barriak deskubritu. Idazleen unibertsuan sartuta, Ruben. Bueno, denek zu bezala irakurtzen baduten, etzago kriston poza. Ruben, eskerrik asko etortziarren, ondarrak hau geuri eleraztiarren, eta esan dakue gozatu asko eta ariketa hori egin, eta memoria ariketa hori egin, eta gozatu literaturarekin, benetan ematen dizkigulako helduleko asko gauza askotarako. Eskerrik asko, Ruben, laster arte. Zuei.